Gaur txirrindulari handi bat ikusiko dugu umeetan. Nahiko urduri zegoen, baina bera dantzan ikusteak bizi poza ematen digo. Markel Irizar, txirri jiboitzeko asmotan etorri da makila honekin, ezta? Ez. Naiz. Zertara etorri zara, baba? Dantza ikia. Dantza egitera. Bai. Bakarrik? Bakarrik? Bai. Neri xandia xulenago lagun batzukin. Ai, nervioso jarri da, ezta? Ez zara nervioso jarri? Ez. Laguntzaileekin bai ala ez? Bai. Etorri ditezela laguntzaileoiek? Non dauden gordeta?